Bederatzigarren atala. Inor ezingo da arrazoirik gabe atxilotu, preso hartu edo erbesteratu. Atalau eta urrengo biak, pertsonei ordenamendu juridiko guztiek eskaini behar dizkieten oinarrizko bermei buruzkoak dira. Eta oinarrizko bermeak honako hauek dira. Immunitatea, bidegabeko atxiloketen aurrean, bidezko epaiketa azkarrak eta errugabetasun presuntzioa. Albert Camus, 1913 urtean jaio eta 1960 urtean hildako eleberrigile, entseiugile eta antzerkigileak honako hau idatzi zuen. Gizakiak justizia eta askatasuna uztartzean huts egiten badu, orotan huts egiten du. Atalaren testua laburra, argia eta zehatza da. Ezin izango da inor atxilotu, ez atzerriratu bidegabeki. Hala ere, munduan badira hainbat talde eta gobernu bidegabeko atxiloketez baliatzen direnak errepresioa gauzatzeko. Eta bidegabeko atxiloketen ondoren, ia beti tratu ankerrak eta tortura ezarri ohitzaizkie kartzelaratuei.